Pirritx, porrotx eta marimototx dira Euskal Herriko ume gehienentzat euskal protagonista eta erreferente nagusiak, pailazoak eta herrien mesulari eta lagunak. Haien kolorezko bidean, hainbat traba ilunekin egin dute topo. Ahatik, aurrera egiteko nahia, adorea eta indarra erakutsi dute, eta berriro ere maitasuna eta empatia ardatz hartuta hor jarraitzen dute. Pixkanaka, irripidean, txuri beltzeko Euskal Herria koloreztatzen. Olentzeren jaialdia antolatzen hasi ginen dela 25 urte, eta dela 30 jaialdi horren barruan erabaki genuen pailazoz jantzi eta pintatzea. Jaialdiari emateko ikutu bihurriagoa, alaiagoa, beste arintasun bat, eta horrela konturatu gabe egun baterako abentura izan zana, 30 urteko ibilbide eta abentura eta amets luzet bezain zoragarria bilakatu. Zerbait, ibilbide honetan ikasi badugu, eta nik uste denok bakoitzak guretikan ikasi dugula, dala importantea dala pertsonok jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, dauzkagula geure gabeziak eta gero gaitasunak. Badaukagula zer eman eta zer jaso. Eta aintzat hartu behar zaigula eta dugula pertsona oro txikia den denetik hiltzen den arte. Hortan, sinisten dugu parte hartzean. Demokrazian bere esentzu zabalenian. Aldan gutxiena delegatzean. Norberak erantzunkizunak hartzean. Eta norbera bere ondar alea izanik, bere protagonismo hartzean, txikitasunetik aldatzen delako norberaren bizitza lehenik eta behin, herria gertukoa duena, Euskal Herria eta mundua. Alde horretatik ez ditugu burokrazia maite, ez ditugu egitura vertikalak maite. Eman daitezkenak momentu honetan munduaren ordenamenduan, mundua gerraz beteri dago, okupazioz beterik, lapurretaz beterik, errefuxiatuak itsasoetan galduta, eta horren ondorioz, eta injustizia horren ondorioz, beldurra da nagusi Occidentean, mendebaldean, eta beldurra esan nahi du, sortzen diala ere fobia, xenofobia, genero bazterketa, denetariko egoera injustuak. Eta horri aurre egiteko, gutako bakoitzak erantzukizuna hartu behar du, berean, gustoko duen horretan. Izan daiteke kultura, izan daiteke gizartea, izan daiteke politika, herrigintza oro bat. Eta saretxoak osatuz, txikitik handira, aldatu genezaken mundua, eta hori euskaldunok nik uste badakigula. Euritanta banitz, egingo nuke zure sudurrean txirrizt. Lurrera erortzean salto, eta hodeietara joango nintzateke berriz. Gutxi gora bera, iturri berdintxutatik edan dugu, gero bakoitzak hartzen du bere bidea, baina esaten dezu, begira jartzen zea edo pentsatzen jartzen zea, eta nik ez bai esango nuke, edan dugun horrek bai utzi du arrastoa gugan, eta bai utzi du arrastoa nigan, ni oso konstiente naiz, pixka bat ikuspegi humanista hori, niri pertsonalki datorkit, etxian kristautasuna bizi izan deurako, baina, ikuspegi humanista ez da inbeste erlijio jakin bat edo erakunde batetik edandako horren ondorioa, baizik eta etxeko baloren transmisiotik, esango nuke. Euritanta banitz, egingo nuke zure sudurrean txirrizt. Lurrera erortzean salto, eta hodeietara joango nintzateke berriz. Garrantzitsuak gea zentzu hortan, baina beste edonork egin dezaken bezala ekintzaileak gehalako, ez? Zentzu hortan, gure txikitasunean, gure gutasun hortan indarra egiten dugu.
eta aurrei eta familiei ematen diegu tresna bat non identitatea indartu dagoa sentutuko duten hizkuntza, gure hizkuntza delako, ez? Euskara da gure hizkuntza, baina euskara da gure gutasuna. Gu talde egiten gaituna. Talde euskalduna, Euskal Herrikoa, Euskal Herria maite dugu, munduan nahi dugu toki bat Euskal Herriarentzat. Eta aldarrikatzen dugu. Erabakitzeko eskubidean sinisten dugu, nahi dugu izan, Eta izango gara, eta hori baloretan oinarrituta. Aipatu bezala, beste ekologia batean, beste ekonomia batean, beste harreman batzuetan. Eta beste justizi batean siniste dugu. Hori talde bezala, bai dala gure ezaugarria. Askotan aldagelara sartzen gara eta azten gara erazten dena, eta esateko, hor muxo eman diguten horiek eta besarkadak eta ikusiko bagintuzte orain daukagun peura eta hazen kuxiaria izate den. Herritarrak oso importantea da. Edozein aldaketa handia izan da ere, txikitasunetik hasten da, txikitik eragiten. Eta gu sentitzen gara txiki eta eraberan parte. Zorionez, Euskal Herrian herrigintza oso aberatsa dago. Kulturgintza, euskalgintza, gizartegintza, oro bat, herri aktiboa da gurea, txikia, hizkuntza minorizatua duena, baina era batean, horre badu abantaila bat, elkar ezagutzen dugulako errazago, elkarrekin elkarlana bideratzen dugulako errazago, proiektuak sustatzen dialako errazago, eta gainera txikia garenez, empatizatzen dugulako errazago txikia direnekin. Feminismoarekin, genero begirada berri batekin, ekologia batekin, ekonomia berri batekin, elkartasunarekin, justiziarekin, beste mundu batekin. Orduan, zetan esaten dugu, euskara eta da bakarrik hizkuntza bat, bitarteko bat, komunikatzeko. Bada ere bat, baloreak transmititzeko bitarteko ere da. Sentitzen gara, herrigintza horren barruan, ondarrale bat, edo txoritze bat, beste ondar ale askoren artean eta beste txori askoren artean. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Eta gu lasatu egarra gara, Michelin sortu zen gure herrian, 4.000 langile izatera iritsi zen, horre suposatu zuen, oso denbora gutxian, 22.000 biztanle izatera iritsi zala, gaur herriaren nortasuna eta izaera eta hizkuntza jan zituela egoera horrek, eta horrazi ginean eta gure kasuan... Gurpilek elkartu gaituzte. Nire kasuan, familia euskaldun batean, baina gazteleraz egiten nuen ere bizimodua. Eta horrek eraman ninduen aekan ikastera. Jendea joten zen, oper bezala Londresea. Eta nik esan nuen, zer egin gozen? Oper bezala Londresea jo inglesa ikastea, edo joko naiz euskara ikastea. Horre, nun euskaltegia, barnetegi batea jo nintzen, herri goitira, Bizkaira. Eta horre nintzen, eta izan zen nire lehenengo... Hasita nengoen aekan, baina, gutxi. Zeren ni barnetegira llegatu nintzenean lehenengo eguna, ondoan neukan paretak batean geunden horrela, denok ikasle guztik, gela batean, aekako gela batean, eta ondoan neukan bat, edu nire horrez hautzen. Eta esan zidan, zelan, eta ni, zelan, nun egiten dut lana, nik ikasten dut, ez lanik egiten. Eta, behartu nintzen zelan, Bizkaitarra zela, zen moduz ez. Hori izan ziren hori lehenengo... Lasartera bueltatu, saiatu nintzen, jarraitzen euskararekin, jamaia bat hartu nuen, barnetegin. Eta kostata, zeren buruko mina pasa izan ditun, suerte izan nuen, ingurua euskalduna nula, lagunak euskalduna, beraiek euskaraz nik erderaz, azkenean nik buelta marion eta ni hasi nintzen euskaraz. Guraso euskaldunekin eta euskal munduan bizitzan naiz beti. Nire kasuan, ni Frankoren garaian jaio nintzen,
Eta orduan diktadura batenpean, Eliza, Elizarentzat dena pekatua zen, kontrola handia zegoen, irakaskuntza ere oso garai batekoa zen, eskate egurra ematen zigun, eta gazteleraz. Eta orduan, nire etxean bizitzen genuen euskara, bizitzen genuen gaztelania ere bai, pixka bat gaizki pasazutelako nire gurasoek hizkuntzarekin, bizitzen genuen Eliza ere bai, eta katekesia eta dena, eta Baina asko bizi izan beldurretik, pekatutik. Hortan aurrera egin zuen, bai nire gurasoek eta zurek eta beste. Kontua da, pixkat, horren evoluzio bezala, ni lasarte gara naiz, ez naiz zinez-duna, naiz aurrerakoia, naiz abertzalea, euskalduna munduan, nahi duena bizi besteekin, elkarrekin, bakean eta askatasunean. Ni porrez bezala. Eta piritzen kasuan, Ni ere euskalduna naiz, abertzalea, eskertiarra, konprometitua. Sinizduna esango nuke sinisten detela humanitatearen indarrean, esango nuke, funtsian. Eta feminista, eta 20 urtetan goitik bera ezidan 40 ditut, baina 20 daramatzat pailazo gintzan. Orduan ezidan emakumia, 20 urtetan. Gure taldeak badu Euskal Herriarekiko begirada bat, ez? Euskaraz begiratzen dugu eta bizi dugu gure herria, euskaraz begiratzen dugu eta bizi dugu mundua. Hizkuntzaz beteriko mundu batean eta Euskal Herri batean. Baina euskaratik egiten dugu hori, Maialen Lujambioak zentu bezala eta euskaraz. Eta talde bezala Euskal Herrian jaioa gara, euskara zabaltzea du helburu gure taldeak hasieratik, eta hori modu alai batean eta baloretan. Eta gainera, bidean ikasi dugu edozein gai landu daitekela pailazuen begietatik, mugari gabe. Gainera, gu parte hartzen dugu Irri Laguna klubean, eta bertan Elkar eta Berriarekin batera osatu genuen kluba, osasuna, natura, zientzia, kultura eta elkartasuna zabaltzeko, haurren eta familien artean. Mundu globalizatu batean, nun sare sozialetatik, nun telebistatik, 11 kanal daude, 11 aukera, eta denetarik iristen zaigun mugari gabe, edozein balore eta edozein modutan. Orduan, beharra ikusten genuen guretik sortzea. Eta guretik, eta daukagun aberastasunetik, nolabait eskaintzea alternatiba bat Euskal Herrian. Hori talde bezala. Persona bezala, gutako bakoitzak ere badauzka bere konpromiso personalak. Gure bizitzan eta bilbidean zehar aldatzen joan direnak. Adinaren arabera, edo bizi duzun egoera personalen arabera, familia duzun, ez duzun, eta bestelako bizizaren tokian bizizarela, gazte asanbladan, auzo elkartean, jai batzordean, ikastolako guraso elkartean edo udaletxean. Orduan, personalki, Mototxe biume ditua arregan momentu honetan, Pirritx arte ederrak ere ikasi zituen eta magisteritzan dabil, eta gainera bere herriko ikastolako lehendakari, eta ni neroni ere, Katxipoleta bezala, oinerreko bileretara joaten naiz, nun herri hezitzaileak eta parte hartzea bultzatzen den beste elkarteekin batera, Katxipoletaren izenean. Eta bizipozan ere parte hartzen dut, beste hainbat eragileekin, 32 elkartekin batera, behar berezian dauzkaten aurren, familien. Elkarte horien, 32 elkarten errealitatea eta baloreak zabalduz, beste eragileekin batera,
Eta eta egia da, gutako batzuk ere, tarteka, izan ditugu gure herriko udaletxea, gure ardura politikoa zinegotzi izan garelako. Gaur gure teknikari alkate ere bada bere herriskan. Eta, kontziente gara, bizi garela, Katalunia bezala, edo Galiza bezala, herri batetan, nun txikia da gure herria, nun hizkuntza minorizatua bat duen, nun munduko mapa mundian oraindik ez duen bere lekua. Eta guneko genuke, ez gure toki izan munduko mapa mundi horretan beste herrikin batera, muga fizikorik gabe, baina bakoitzak bere hizkuntzatik, bere kulturatik, bere nortasunetik mundua erekiko dugun, hortan egon gure tokia. Eta gu ez goaz inor konkistatzera, nahi duguna da gu geu izatea, bizi ahal izatea, eta mundu koloretako horretan gure kolorea eskaintzea. Eta txikitasun horretan, bizi gara menpekotasun batean. Gure hizkuntzak bizi du menpekotasun bat, ez da hizkuntza normalizatu bat, eta izokinak bezala saltoka egin behar du korrontaren kontra, eta borroka egin behar du egoera ez normalizatu horretan aurrera egin ahal izateko eta bizi irauteko. Gaur egun ere, musuak eta besarkadak banatzen ditugu, baina jasotzen duguna da itzela. Eta nik uste garai hartan eta egoera zailetan maitasun ark atera gintula aurrera, ark lagunduta, eta gaur egun ere hemen baldin bagaude, dala jasotzen dugun maitasun horrengatik. Gurea ez da kanpaina bat, ez da egun baterako lana, geurea bizi modua bilakatu zaigu, eta horregatik atera ginen aurrera, eta ilusio ark eta gaur egun bizi dugun ilusioak eramaten gaitu aurrera jarraitzea. Eta zoriontsu garelako, mundu honetara horretara etorri gara, zoriontsu izatera, behin jaioko gea, behin hilko gea, eta bitartean guretzat eta gure ondorengoentzat zoriona besteik ez dugu nahi, eta gure ondoan bizi direnentzat. Eta berton bertokoa eta sasoikoa jaten deulako. ¡Vamos, Galería! Ahora bueno, que venga de Aitziberrekin! Anerekin eta Jonerekin! Bihotza burua eskua! Sentitu pentsatuekin! Beti elkarrekin! Aupa huesiko laguna! Zoriona, lan bikaina, zoriona! Oso jatorrak, Bai, zuek ere bai, Nire bihotza eta un barka, ailetzeraro